Bueno, egun hon guzti hori, eta eskerrik asko gerturatzeagatik eh, prensa horreko honetara, zeinetan, azalduko dugun EH Bilduke EH Bilduk eh, proposatu duen alokairu soziala irigintzatik eh, bultzatzeko eh, legea. Lehenik eta behin esan behar da zer nolako arazoaren aurrean gauden, eta nik uste dato bat oso esan dagoela. Gaur egun, inoiz baino, eskatzaile gehiago daude EAN alokairu soziala eskatzen, EH Bideren zerrendatan eskatzaile guztien euneko laro gehiak gaur gaurkoz eskatzen dute aloka iruan etxe bat. Eta hoiek guztira irurogeita bat mila eskatzaile dira. Horren aurrean e, jaurlaritzak eta bestelako administrazio publikoek ba, udalek eta daukaten parkea oso murritza da. E, ez da aliegatzen hogeita zei mila etxe bizitzetara. Beraz, esan daiteke parke osoaren e, portzentaje txiki bat denez alokairu sozialekoa euneko irura ez da aliegatzen, e, euneko irua, ba bai, igual, konparatzen baldin badugu Espainiarekin, e, non euneko bian e, dauden, ba, pixka da, baina konparatzen baldin bagara Europarekin, bertako batez bestekoa, iru aldi da, euneko bederatzikoa da Europan, eta, ba, esate baterako, Frantziar Estatuan, e, euneko amalagoan dago, alokairu sozialaren e, portzentajea, bizitza guztietatik, beraz, emengo, e, porcentaje txikiak ba, eragiten du alako e, eskari e, haundia e, eskaintza murritz horren e, aurrean. Em, arazo horri erantzuteko 2008an -2008 etxe lege bat egin zen eta pauso haundi bat eman zuen e, alor horretan eta alokairu sozialaren alde posizionatu zen oso argi. Dakizuen ez, EH Bilduk eta PSN-ek alde boskatu zuten, bultzatu zuten lege hori, eta EAJ-ak kontra boskatu zuen, eta nik uste hori garrantzitsua dela azpi marratzea ulertzeko zer gertatzen ari den. Ezaten nuen bezala lege horrek esan zuena izan zen. Legea aprobatu eta bost urtetara, handik aurrera ja, administrazio publikoek egiten dituzten promozioak, babes ofizialeko etxeenak, ezin izango dira saldu. Eh? Beti izango dira alokairu, alokairukoak guk oso neurri e, interesgarri eruditu zitzaigun eta babestu genuen eta sustatu genuen. Zer gertatzen ari da? Zergatik jarraitzen dute udalek babes ofizialeko etxeak egiten salmentan. Bueno, bilatu delako truko bat e, legeari izkin egiteko eta trukoa hurrengoa da. Administrazio publikoak berak etxebizitza hoiek e, egin ordez egiten dutena da lursaila saldu saldu egiten diote lurzalia promotore pribatu bati, eta orduan promotore pribatu horrek bai egin ditzakela etxe bizitza horiek eta salmentan jarri. Beraz, e, bagaude, truko baten aurrean, akaso ez da legearen iruzur zuzen bat, baino bai legeari izkin egiten dion bide bati ari buruz. E, e bide bati buruz ari gara. Adibide bat jarriko dut. Gasteizen orain txe bertan, lehen aipatu ditudan da bat mila eskatzai horietatik bederatzi mila berreun daude. Eh? Gazteizen, eskatzai asko daude alokairu eskatzen dutenak. Ez, Esk, nola baiteko, ez, zera, etxe biden dauden guztien euneko laro marrak eskatzen du alokairua. Gazteizen alokairuko etxeak gutxi gora bera, gutxi gorabera 6 mila eta sortzireun dira, alokairu sozialekoak eta libreak batuz, Eta orain bertan bakarrik daude eskaintzan, etxe bat alokatu nahi baduzu, bakarrik dago eskaintzan larrogeita amare etxe bizitza. E? hori datu horiek eman ditu orain bertan e, gazteizko udalaren etxe bizitza behatokiak. Eta hala ere, zer egiten ari da gazteizko udala? Alokairuko promozioak sustatu ordez etxe bizitza legeari e, jarraikiz, etxe bizitza legeak eskatzen zuen bezala, ba saltzen ari da partzelak, babes ofizialeko etxeak egiteko. Azken amabi amabost hilabeteotan, Enzantxe 21, hogeita tabat zabalguneak, egaztizku ue, irigintza sozietateak, saldu ditu gutxienez zei partzela, salburuan eta aretsabaleta gardelegin, zei partzela promotore pribatuei zeinetan egin zitezkeen lareunda berroita etxe bizitza. Eta etxe bizitza legea aplikatua izan balitz, lareunda berroita maritxu bizitza hoiek izango ziren alokairu sozialekoak. Nola saldu diren partzela hoiek lehenago, zer egingo dute promotore privatuek? Ba, horiek hoiek salmentan egingo dituzte, babes ofizialeko etxeak salmentan egingo dituzte. Beraz, ikusten dezuenez, larrialdi, etxe larrialdi baten aurrean gaude, eta zenbait administrazio publikok eh, hartutako eh, erabakien ondorioz, gure ustez larrialdi hori ba konpontetik e, urrun e, jartzeaz gain uste dugu areagotzen duela, ezta, nolabait. Hain zuzen ere, guk proposatzen dugun legea dator arazo hori konpontzera. Zer proposatzen dugu? Ba, proposatzen dugu irigintzatik jada planifikatzen diren babes ofizialeko etxeen kopuru minimo bat dedikatu dadila, bideratu dadila jada urbanismotik irigintzatik zertara ba alokairura. Eta beraz eskatzen dugu, ba, irigintza kalifikazioan jada zehaztea, babes publikoko etxibizitza hoien erdia, guk eskatu dugu erdia, gutxienez, e, bideratu dadila irigintzara. Jarularitzak e, irizpen negatiboa eman dio proposamen honi. E, bueno, esan behar da, aldaketa bat proposatzen genuela lurzoruaren legean, e, 2006ko lurzoruaren legean, eta jarularitzak bere irizpen negatiboan esaten du, laburbilduz ez dagoela justifikatuta neurri hori. Esaten eh, du, nahikoa justifikatuta ez dagoenez, akaso konstituzioaren kontrakoa izan zitekeela. Da, gure galdera da, irurogeita, bat mila eskatzalde egotea, alokairu sozial aldarrikatzen, ez da justifikazio nahikoa, jaurlaritza honentzat, zerbait egiteko, zenbat behar ditugu egotea etxe bideren zerrendan alokairu bat eskatzen. Larogi mila persona, eun mila persona, noiz egongo da justifikatuta ez dugu ulertzen jarularitzaren jarrera, eta are gutxiago eh, jakinda neurri berdina eskatzen ari dela Madrilen eta Nafarroan. Madrilgo, Madrilen eta Nafarroan oraintxe bertan, oraintxe bertan, dakizuen bezala bi etxe bizitza lege eztabaidatzen ari dira eta Madrilgoan pesoek eh, eskatu du guk hemen eskatu dugun neurri berdin berdina. Alegia, babes publikoko etxe bizitzen erdia bidiratua izan dadila aloka irura eta Nafarroan ere PSN ek eta geroa baik defendatu dute eta sartu dute e, ja erregistratuta dagoen lege proiektuko testoan etxe bizitz e, babes publikokotxe bizitzen 120a kasu honetan beste porzentaje bat e, aipatzen da baina ideia eta neurria berdin berdina da e, proposatu dute eta beraz ez dugu ulertzen e, nolatan hemen Jaurlaritzak e, ez duen bueno, estaba idatzen gai honi buruz eta nola apartatu duen segundo batean diktamen negatiboa emanez, ezta? Gure ustez e, e, da utzikeria rekin e, lan egiten etxe bizitza politika bat e, benetan sozial aurrera eraman ordez eta uste dugu behin, behin betiko argitu barko lukela e, bai IPSek eta baita EAJak ere ea 2008ko etxe bizitza legea benetan e, aplikatu nahi duten. Bien, Egunon, es que ricasco por acercaros a esta rueda de prensa en la que queremos eh, explicaros eh, la proposición de ley que hemos hecho desde H. Bildu para promover el alquiler social desde el urbanismo. Explicar un poquito, para empezar, qué problema tenemos delante. Creemos que estamos ante una, una crisis habitacional porque se han roto todos los récords históricos en Echevide. Ahora mismo eh, hay más solicitantes de vivienda en alquiler social que nunca. De todos los solicitantes, ahora mismo el 80% pide una vivienda en alquiler y ahora mismo esos son unos 61.000 solicitantes. Récord histórico en Echevide. Por lo tanto, pensamos que las, las políticas de vivienda tienen que centrarse en ofrecerles una vivienda en alquiler social. ¿Qué se hizo en el año 2015? Pues una ley de vivienda que se tomó en serio este problema. Y. Supuso un gran paso adelante, ya que dijo, dejó claro que a partir del quinto año después de aprobarse la ley, es decir, a partir de junio de 2020, las administraciones públicas ya no podrían promover vivienda de protección pública para la venta. Solo podrían promover para ponerlas en alquiler. Hay que recordar que esa ley fue promovida por EH Bildu, por PSN, por PSE, perdón, y EAJ votó en contra. Y, Quiero remarcar eso porque creo que explica un poquito lo que está pasando. ¿Qué es lo que está pasando? Que se está encontrando un truco desde la escala municipal, sobre todo, para que no se, eh, no se vaya en contra de lo que decía la ley, pero sí se le ha encontrado una especie de bueno de atajo. ¿Y cuál sería ese truco, ese atajo? Pues que la, ahora mismo las eh, administraciones públicas eh, locales, los, eh, algunos ayuntamientos, están vendiendo los solares para construir viviendas de protección pública a promotores privados, de manera que son estos los que construyen esas viviendas de protección pública para la venta. En principio, no se incumple la ley de vivienda, al menos directamente, pero sí creemos que hay una especie de fraude de ley, al menos. En cuanto al cumplimiento del espíritu de la ley, si la ley decía que las administraciones públicas no pueden eh, invertir dinero para hacer vivienda pública eh, en compraventa, pues pensamos que estas ventas de solares a promotores privados que finalmente hacen esas viviendas en venta, pues eh, está yendo al menos en contra del espíritu de esa ley. Os pongo un ejemplo de Gasteiz. En Gasteiz de, esas, de esos 61.000 61 solicitantes de vivienda en alquiler social hay 9.200. ¿eh? 9.200 de esos 61.000 son en Gastéis. Y en Gastéis, más o menos, habrá unas 6.800 viviendas en alquiler, entre el alquiler social y el alquiler libre. Y ahora mismo solo hay disponibles 90 viviendas para alquilar. ¿eh? Son datos que ha ofrecido el, el Observatorio de la Vivienda Municipal de Vitoria. ¿Qué está pasando frente a esa mmm, crisis eh, habitacional bastante clara? en el País Vasco y en especial en Gasteiz, pues que, por ejemplo, el Gobierno eh, municipal está vendiendo eh, parcelas para construir vivienda pública que, si cumpliera, si cumpliera la Ley de Vivienda del 2015, deberían ser en alquiler, las está vendiendo a promotores privados que finalmente harán esas viviendas para la venta. En Sánchez 21, la Sociedad Urbanística Municipal, en los últimos 12-15 meses, ha vendido seis parcelas como mínimo, en Salburúa y en Arechavaleta Gardelegui, en las cuales se podían hacer 450 viviendas de protección pública, que si se hubiera seguido la ley deberían ser todas de alquiler, pero como se han vendido a promotores privados, pues estos las harán para la venta. Gracias a esa venta, pues el Ayuntamiento ha conseguido más de 10 millones de euros por las ventas, pero pensamos que lo que debería haber hecho es cumplir la ley de vivienda y promover esas viviendas para el alquiler. Entonces, EH Bildu, desde H. EH Bildu, lo que hemos hecho ha sido proponer eh, una ley para atajar este, bueno, para intentar eh, terminar con este problema, al menos en una gran medida. Eh, pensamos que ya desde el urbanismo se debe especificar si las, esas viviendas públicas de protección eh, van a ser de alquiler o van a ser de venta. Entonces, lo que hemos pedido es un cambio de la ley del suelo del año 2006 simplemente pedimos cambiar dos artículos para que ya desde el urbanismo se especifique que las viviendas públicas van a ser en alquiler en un porcentaje mínimo que hemos establecido en la mitad. Es decir, lo que pedimos con esta ley es que la mitad de las viviendas de protección pública que se planifiquen desde el urbanismo se especifique ya que van a ser para el alquiler. Ante esta proposición de ley, el Gobierno Vasco ya ha dictado ha dado su dictamen negativo. Y, sobre todo, resumiendo eh, sus eh, argumentos, se reducen al argumento de que no está lo suficientemente justificado. Desde H. Bildu pensamos que los datos que hemos puesto sobre la mesa, con 61.000 solicitantes de alquiler social, ya son suficiente justificación para hacer algo más eh, que quedarse sentados y no sabemos. ¿cuánta, ¿Qué cifra haría falta para que el Gobierno vasco dijera que está justificada eh, el tomar alguna medida de este tipo? ¿no? ¿80.000 solicitantes? ¿100.000 solicitantes? Nos gustaría que aclarara si no le parece suficiente justificación el que existan tantos solicitantes de alquiler social para eh, llevar a cabo esta, esta medida. Máxime, cuando vemos ahora mismo que hay dos leyes de vivienda eh, discutiéndose tanto en Madrid como en el Parlamento de Navarra. Y en ambas leyes está esta idea introducida. Eh, el PSOE ha introducido esta misma idea, la de que esta misma idea, la de que la mitad de las viviendas de protección pública que se hagan eh, bueno en, en la Ley de Madrid, eh, sean para el alquiler, por lo tanto, no entendemos cómo el Gobierno Vasco aquí eh, bueno no quiere ni discutir sobre esa idea, y en el Parlamento de Navarra también, PSN y Geroa Bay. Eh, han introducido en el, en el texto del proyecto de ley de, de vivienda del nuevo, de la nueva ley de vivienda que el 30% de las viviendas eh, de protección sean para el alquiler así que en este caso es otro porcentaje pero pensamos que la idea es exactamente la misma por lo tanto bueno pues pedimos eh, al gobierno vasco eh, que tome ya políticas de vivienda que respondan a esta crisis habitacional. Según la cual hay récord histórico de solicitantes de vivienda, de vivienda en alquiler, y que, y que escuche cuáles han sido los argumentos de sus compañeros tanto en, en, en Iruña como, como en Madrid. Es que ricasco, no sé si tenéis alguna pregunta. Galdera, Estaba esperando que terminaras la frase porque no sabía si decías las negociaciones de aquí, las de Pamplona o las de Madrid, pero en las de aquí no. Y las otras dos se están negociando, o sea que y tampoco puedo adelantar nada. Ayer ya hubo algunas noticias al respecto bastante extrañas y no no tengo en cuanto a las de aquí no hay nada. Vale, va es